Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, esperimento bat ikusiko dugu. Bideoan ikusten duguna, nola gizon batek iman baten gainean birutak jartzen ditu. Ikusten dugunez, birutak forma raroa egiten dute. Azkenean hau, imanek eremu ikusi ezina lortzen dutelako sortzen da. Baina zergatik gertatzen da, goazen arbelera. Bideoan ikusi duguna efektu hau da. Azkenean iman bat dugu eta gizona gainean birutak jartzerakoan ikusten dugu nola birutak forma hau sortzen duten. Azkenean, imana lurra izango balitz bezala gertatzen da. Beraz, hemen parra eta nola faten die indarrak? Mendik, goruntz beti. Mendik, goruntz beti. Azkenean, birutak egiten digutena da, indar magnetiko honekin lerrokatzen die, eta ikusten dugu noranzkoa zein dan. Horregatik brujularekin jartzen garenean, ikusten dugu nola brujula beti goruntz esaten digun dau iparra. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.